Bilboko Lumier Filmotekan egin dugu hitzordua Aitor Etxebarria musikariarekin. Bere izenean kaleratu duen lehen diskoa dakar besapean, El Segel diskoetxearen babesean kaleratzen den lehen emaitza sonoroa. ...2014 eta 2019 artean sortu eta grabatu ditu New Lines Part 1 izeneko diskoaren 9 kantuak. Bide luzi izen da, baina nik uste eta zikerie izango zara 2014en diskoko bigarren abestiz konposatzen dut, eta ez dakiz zeba ja intuizioak ere ez abesti honek erango zela beste disko bat eitxera. Tartien pilo bago zen ebazen, markak besti ez dakiz zer, baina ja klarukin 2014en hori abesti konponion ebanean, disko barri baten atien egon nintzela, eta 5 urte eta gero untxo urtetan deu, urrian 28 zen. Azkenean 5 urtetan izien egonaz abestize konponi duten bai kontzeptu bat, baina gehiago estetika sonoro eta artistiko baten barruen. Gero dizpilo bat borradore indotez, igual gehiukin zen, eta azkenean urten 9 urten dire. Hainbeste entzun dotez, niri guztetzen jazte, ez roi egozentriko baten, baina bai entzutien nire ez urten eta gero, baina urten baino harino konposizioak jakitzeko niri aburri dut emaztien, ja badakitz jentiri aburri den gotxola, se supon. Horren ni filtro moduen jartzen az ni eta pilo bat entzutetez nire borradorak. Eta honek dire gitxien aburri duztienak, eta azkenean jarri dutez hor disko baten, New Lines Part 1, eta posik, bidie luzi izen da urtetako ebai, eta zantzune disko irekize da estetikamente bai, lehenengo abestize, por ejemplo, da piano bat super minimalistik kriston utxuniekaz, eta derbeinen azkenien agertzen da horra botxe txikitsu bat, eta derbeinen bigarren abestizen kriston gitarraz basaltzen da. Eta, niretzako bai badeko koherentzi bat, sonido aldetik bai badeko koherentzi bat, eta diskoa errez entzuten dabe bai. Nik askotan jentiri jarritzate diskoa eta harin pasetan da, laburre da ganera, así que... Askok, El Txefa bezala ezagutuko dute Aitor Etxebarria. Musikalki giro elektronikoetan sakondu izan du izen honen azpian, mundu mailako eszena elektronikoan arituz. El Txefan epokiero superrarin etorri aztela dana. Ez dakitz, baina 18 urtegaz pilo bat bidaiatzen eban, joten eban, dar como apur bete asimile barik, ero asko pentsa barik eitzen ebazen gozak, super impulsibo. Eta nik uste klimaxaro momentu potente bat aldaketienan nik uste markaken banda sonorien eban, hor dezidun eban, denpore bat dekot, urte bete dekot, pelikula bat eitzeko, banda sonori eitzeko, orduen hor dezidun eban, ze aldot, intuizioa bai, derbenien zenan, ostras, zeu zer diferenti da ze, ez da denpora geza dekotela pentsetako, Aitor Etxebarria modun atara. Obviamente ez da elektronikie, eta markak egaz hasi ginen jiretan bandi egaz eta bar kriston gustu hartu netxon. Lehen ikesitze deko eta perkusioa joaten eban, eta ez dakiz da kombo atara joaten nintzen. Bilurre moden emotesten jotie zuzenien eta instrumentua jotie. Diskoak jartzie eta direktoak eitxe elektronikakoak ez ozten emoten panikorik, baina igual ni instrumento bat joten eta bar egotie bai emotesten apurtxot hori, errespetu, eta gero direktoa joten markakekoak eta kriston bilurreken denetzen eta da gustu hartu txat. Etxefan oso harin izan zen, 2014 atan eban disko bat, ez 2012, Slow Dance in a Burning Room, eta derrepentien urte zen como takize portal super importantetan disco de 10 disco del año, en el top 10 discos del año, ez dakiz zer da, gero azten pilo alekutara joten, ni bakarrik. Desde Rio de Janeiro a Japón, a Estatu Batuek, Europatik dana, pilo bat, kasi hiriburu gehizenetan, Australian gehizen ezik.
Aitor Etxebarriaren musikabidean mugarri bat, Markak filmaren soinu banda sortzea izan da. Lurralde berrietan murgiltzarekin batera, sorkuntzan sakontzeko aukera izan du. Oin hauen momentu helduko zen, baina nik uste apur bat azer ere da bela Markak banda sonori etxie. Gauza askotan, mentalmente bebai bandiegaz jiretan hasteko historiz bai, Nueva Yorkera joan gine joten taldiegaz, talde moduen, Berlinera, Euskal Herri zen bai hainbat aretotan, eta horrek ez dakit, beste denpori uki genuen ganera hori danari buelta bat emoteko esan izen komo baina harine eltsefagaz moduen, denpora gehiagokin eban dana pentsetako. Nire ilusioa izan beti pelikula bateko banda sonori etxe eta darbenen ni pentsen man hasi geran aberra izingo baten egin. Alda izen que te pongas, bastako gustotan direktorari, ero produktuari, eta antza jentiri guzti binakon, eta taldi egaz egotie, beste instrumentista batzuk, aunque nik idatzi komposizioak beste instrumentista batzuk etortzi estudiora grabetan, eta komode egoti urepe bai, bazaren eltsefa moden igual danazan oso introvertidoa, ez, baina nik eitzen eban gehizena, alde ban emule dana, más o menos, komposizioatan, eta honek askatzen ban, jentigaz kolaborati eta horrek igual idiz, eta purtsu beter, ez dakipa. Stop, itxi begiak eta entzun. Dio diskoaren promozio horriak. Benetan modu egokia izan daiteke disko honetan barneratzeko. Hori Nataliak idatzi ban primaverakoak, nik ez pasun paretan, normalien ja produktuak ero produktu bat gaur egun oso impactanti izan mira zikeran engantzetako, ganera Aitor Etxebarria izena bera hain ezagunei momentuen igual etxefa izan alda moduen, eta azten da super sutil, super raro, super dana, todo menos comercial. Eta ez pasun paretan zure egunari, ez da igual izo metroan jarrik askoak eta entzun, igual singela bai, baina diskoa zikeratik amairara, jente asko esango dugu, artista asko esango dugu, bai, nire diskoa bai, baina, baina, oso raro azten da. Horren bai bizu, tranquil, amateu dana, da disko entzun, tranquil, alba dan. Ni rekomendetat, baina gero ja. Musikalki disko ireki eta zabala den horretan, 9 kantuek badute lotzen dituen ari bat. Promozio horrian esaterako art rock definizioa zari dira. Nik ene gakin zer dan bez. Baina, ja berbetan estudioan lastragaz eta berak esaten ba, nik esaten ba, zer, ez da, zelan kantoragoetan da, nik jakin eban, alternative rock, alternative indie, erolako urbile gongo zara, baina, art rock, nik rock berbi guztot bada bela presente, diskoan. Aunque de repente egon abesti bat bakarrik piano super minimalista bategaz, ez dakit zero, abesteko azkenengo momentuan abesteko eri gaitxiko remotezte bai badeko la rock, eta gero, dauz abesti batzuk oso rockero izena. Eta art rock ba hori, azkenin hitxek bebai, zeren etxezun berba, igual movida filosofiko batzuga, en vez de, yo que sé, en vez de hablar de cervezas y de lo que sea, igual hortik, justo, art rock, por más arti, almenau jazz excentriko bat, ez dakize, como que, artien barruen.
Disko honetako izen garrantzitsu bat Elena Setien musikariarena da. Little Tucson kantuan Aitorrekin batera abesten du kantu ederrean. Elenan diskoan txenean da flipeu izten, eta beragaz noten abestizek horregatzi da 2000 eta emeretxin artean joko abestizek, zebezen izango zen 2000 eta mazortzi. Baina retraso izan diskoan burokrazi asuntoak eta bar, eta dermenen nostraz, abesti bat idatxine ban, letri da lagun bat hiltzan hau indala urtezko lagun minen idie, eta hori eta zen jode, baztakipa, Elenari eta no sek eta bizok abestugu duoan, eman romantiko ez, baina duoan, eta guai da, laburre da, niri guztitzea, ez asko gane abestize, oso minutxu eta hogei, hor gelitzen da, como ostras, como potente. Anot Mindegiak ere garrantzi handi izan du disko honetan. Gitarrak sartzeaz gain, kantuen tripetan ere murgildu da. Bai, Anote da ya como compañero máximo de está aquí no que se toma en la mano derecha, no sé qué, beti dago hor es que oso estetika modu gauzatan eta bastante alimentetan gara, ero al menos berak niri, nik ez dakit berak, nik berari, berak niri bai. Eta bai, ez dakit, por ejemplo, Interpretations bizok idatzitxe da, abestize, eta bai, direktoatan parte vitala da, bai bideoatan, ondo berbain barik ulertzen gara, berbain barik ulertzen gara, orduen importantia daukitxe alboan Anot moduko tabla asko dekoz, ni etor berri zen naz, orduen bera tabla asko dekoz, bai, así que... Diseinu zuri ederrean datorren diskoan atmosferak eta geruzak dira nagusi. Tentsioa disko osoan zehar nabari da. Bai, nik hori super zuri ikusten dut, zuri eta transparent, como hueko askogaz. Eta, por ejemplo, lehenengo abesti zen pianoan, entzuten da nota batetik urrengora, tentsin, espazio asko dau. Eta urrengo abesti zen bai bigarrenan, gitarrako batetik bestera, importantzi dago askotan, hor tartin sonetan, abenak eta estabenak sonetan. Como membrana, amplifikatoreko membrani entzuti hainbeste espazio egon da, pianoan, martilloan, vibrazioa, zilie, hor ere importantzia ez, como entzat, estetikamente, nik hori da guztola el hilo conductor diskoko, baina bai, tentsino, bai, ilune da, tristie, tristie bai bada. Ni musika, generalien ez dut entzuten musika alai asko, orduen horrepe digo jo influentzi izango da, bela. Disko honetako kantu guztiak sortzeaz gain, pianoaz eta hotsaz arduratu da Aitor Etxebarria. Parte hartu duten beste musikariek, kantuak borobiltzen lagundu diote. Bai, por ejemplo, disko hartzen da bigarren abestize konponioen eban, ez da imagino jartxe gaintxik ideia bat. Hor, egon zen como Rhodes akorde linea bat, abesti guztizen hilo konduteren moduen da bena, gero gitarri egin bala, notek egin bala. Eta ja bateri zenik emul eta hortxe, abotxan igrabetat, eta eukinoan trompeta bat buruen lau urtez, hola, literal, grabe barik. Eta gero Gamorant etorri izan, eta menos mal beste mobila baten bala. Azikan, zantzuan, nik hodekot buren, hartu ban berak eta bale, baina hau ingo, eta kamen aletxe, eta gero, bigarren eskutxara esan, jode, menos mal, esto zula indik zontena. Baina bai, komposizioak eta generalien, por ejemplo, azkenengo abesti zen, Einautek, nik ukinoan txeloan ideia bat, eterno retorno ditzen da, 13 minutuko abesti bat, eta eukinoan hasikerie, como baju potolo bat, nire ahotsa, letra bat, pum, eta txelo ideia bat, baina 5 segunduko bat,
konfianza maxima, badakit superrona zela eta guzitzen azte, aparte tekniko honoki, zelan evoluzioen eta zuzena bestizek, eta berak, pum, toma bat, da 10 minutxuko solo ez, baina, bueno, txeloa joan berak, eta hortik guai, abestize, gero instrumentista bakoitza, etortzen zen estudiora berana aporteta eman eta guk ederto hori guztetea, azte badakitzera zer emoten dabe neurek. Ez dator, ez dakitzen nungo instrumentista bat guztetea aztena, baina ez dakitzela zelan lan egiten daben estudioan, da orduen eurek konfiantza total eukitzen bien aportetako, jakitzen eure dakitzen nire estetik arte ezin dan, eta nire badakitze eurek ze emoten daben orduen. Laster hasiko dira diskoaren zuzeneko aurkezpenak. Formatu ezberdinetan tauraratuko du lana, areto eta lekuen arabera. Oin joten gu bime, Santas Paskua zen, da gero 2020 zen gu gira generala. Eta espero dugu badauz urtetan fetxak Euskal Herri zen, eta bai kanpoan, bai Espainian eta internazionalmente bai. Eta nik ustot egongo da bat principala joango dena bost, Asier bateri zen, Jatsu bajuen, Anot, gitarra eta hotxak, Ibai jamonan eta ni pianon eta botxan, eta solo nahi txan. Eta gero kontzertu berezi batzutarako igual teatro gira batero, bai ingo gule kordelakaz eta aiziek, hor gabiz, bai, guztetan asko bai apur bat gogor emon, eta baina bai guztetan asko super minimalista eta tenso, baina emotibo bai.